Iraitz Lazkanaren garanat iragarri dugu, Iraitz, UEMako lehendakari berria. Arratsaldeon. Baina, arratsaldeon. Elgetako alkatia zara. Baina. Bueno, ardura ekstra kartzeko orduen gogoz. Ez esaten ez da uzekula ikasita, bueno. Noiztik, Iraitz? Oraintxuko oin hilebetetik, kontua da? bai, azkenengo batzar orokorrean alaxe erabaki ginen, eta oingotxe kontua, bai, hilebeteko kontua. 86 udalerri, UEMan. Bai, udalerri mordoska bada, eta ondio batzuk sartzeko bidean, ez? Beti alegintxu egiten dugu mankomunidadu zabaltzen juteko, eta bueno, hori, bai, 86 herrik osatzen dugu, eta 240.000 inguru biztanleko lurgune bat, ez? Osatzen dugu azkenean. UEMara sartzeko badago baldintzarik. Bai, udalerri euskaldunen mankomunidea izan da, eskatzen dena udalerri horrek euskaldunak izatea, ez? Orduan, indize bat dago kalkulatzen dena euskaldun maila horren inguruan, eta eskatzen dena indize hori 70ko izatea. Indize hori kalkulatzeko erabiltzen da euskaldun kopurua, eta horrek jako ia euskaldunak dienak zati bi. Orduan, 70 emoten baldin badu, UEMan sartzeko aukera dauka. Eta bigarren baldin izango litzake noski, herri horrek, udaletxe horrek erabakitzea UEMan mankomunitateako parte izatea. Eta UEMan sartuta herri bakoitzak izango du, bete beharren bat? Bai, bete beharrak konpromisoak esango ginuke, ez azkenean mankomunitatea osatzen dugunean, batetik eskatzen dugu euskaldun maila bat izatea, baina baita helburu batzuk betetzeko, bai ez? Hasiera baten UEMa sortu baldin bazan udaletxeak eta administrazioak euskeraz funtzionatu ahal izateko, bueno, ez, hor urratsak emoten jutia eskatzen dugu, eta hor urtero garatzen diren euskera, bueno, 4 urtean behin garatzen diren euskera planean, eta hizkuntza irizpideetan jutenga poliki udal horrek aurrera egiteko, ez? Euskera maila hortan aurrera egiteko irizpide batzuk zehazten, eta udaletxen bete beharra da horrek betetzen jutea poliki. Esango nuke, 28 urte dagoeneko denpori berez pasatzen da, baina UEMaren sorrerak gure ikusentzule askok gogoratuko dute, ezta? UEMa udalerri euskaldun mankomunitate bat sortuko dela, eta portxu bete hori zen, herri euskaldunak zirenak, komunikazio guztia agian herritarrekin, guztia gazteleraz eta bar, eta orduen hor badau esateko, bueno, batu gaitezen, ez dago ezer sortuta, sortzen hasi horretan izan delako. Horretan izan da itzindari, UEMa ez da, materiala sortzen eta administrazio euskalduntzen izan da itzindari, bai. Bai, eta gaina hasierako erronka hori izan, ez? Nik nuen ez gogoratzen UEMa sortu zanean, baina bai Elgetako udaletxean bertan bai ondala denbora bateko aktak, papelak eta behitze euskoan erderazkoak ziendanak, ez? Gaztelaniazkoak ziendanak, eta ikusi dugun azkenen gurtetan asko aurreratu dela udaletxek euskeraz funtzionatu ahal izate hori. Orduan, UEMak hor bai eduki dau, akuilu papel oso importantiaz. Hasiera baten hola sortu zen, baina gero bai eduki dugun erronka izan da ez bakarrik hortan zentratzea, baizik eta herrira zentratzea eta herrixak biziraun deixen neurriak hartzea. Hori da, 28 urte pasata, hasierako helburuak agian betetzen hasi dira, baina bestelako hutsune batzuk aurkitu dira, herriak aldatzen doaz. Nik esango nuke eta buruz nabil, gure herriz UEMan hasieratik dagoen herrietako bate izango da, baina zelan aldatu dan, herriko soziologia 28 urtetan esate baterako. Soziologia, hirigintza, kultura eta bar, batez ere euskararen erabilera, eta lehenengo pertsona esaten dut bermiotar moduan esate baterako euskararen erabilera gure herrizen azken urtietan zema jaitsi dan bebai, horri guztiari buruzko gogo eta bebai ez da bakarrik administrazioa, danok euskaldunak gara, danok ulertzen dugu papel bat euskaraz, edo irakurtzeko kapaz gara, baina gero agian ez dugu euskaraz egiten. Kontzientzazio lana bebai, ekarri du orain, udalerrietan kontzientzazio lan egitea bebai. Bai, azkenean nik uste dut UEMak ezin lehikela lan hain bagarrek administrazioak euskeraz funtzionatzeko gaitasuna eduki ez, eta kalian igartzea poliki euskeraz gutxiago berbaiten dela hori da gauza bat azkenean gure helburuen erabat kontrakoa ez. Orduan, baidako erabaki sartuta administrazioak euskalduntzeakin batera eta administrazioak euskera dutzean funtzionatu alizateakin batera, herrixe euskalduntzen, eta ez bagarek euskalduntzen, baizik eta euskalduna danape euskera erabili deixen bultzatzen jun behar dugula. Hortako hitz potolo hori lehen komentatzen ginuna, ahalduntzean eta bakoitzak kontzientzia hartu deixen ze importante dan bere inguruan euskeraz jardutea. Erreferentzialako ingurukoentzako. Azkenean ahalduntzea hortik ikusten dugu. UEMako planei buruz berbetan nahazten garenien jakingo dugu gainer badagoela plan bat ikastetxeetan, esate baterako ikastetxeetan eta ikaslei ikusteko ez da, herrizen dagoen altxorretako bat agian hizkuntza izan daitekeela, baina merkataritza esate baterako edo ostalaritzarekin egiten den lan guztia bebai, ez da? Bai, azkenean UEMa daukan zerbitzu hori da, herrixan dagozen eremu ezberdinetan euskera daukan importantzia azpimarratzea. Azkenen gota gauki dugun proiektu hezkuntzakoa eta oso proiektu polita da, proiektu pedagogikoa da, azkenean bideoekin eta gaztetxuenei ezagutarazteko, euskararen importantzia eta beraien herrixan jokatzen den papel hori.
eta ontxe gabiz, teknikarien bitartez, UEMako parte dien eskoletan formazio saioak egiten proiektu pedagogiko hori erabili ahal izateko eta gazten artean zabaldu ahal izateko. Bueno, joango gara, horretara, herri handiagoak eta txikiagoak daude UEMan bebai, iruditzen zait, zelan da hau, ordezkaritza biztanleen kopuruen arabera da. Bai, biztanle kopuruen arabera da, bai. Ordezkaritza mota ezberdina dakauz eta biztanle kopuruen arabera bai kuota eta bai ordezkaritza desberdina da. Herri handien garrantzia, herri txikien garrantzia be bai. Arnasgunen garrantzia be bai, apurtxo bat arnasgunetzat hartu daitezke UEMako herriak batzuk gehiago beste batzuk be bai. Danaren garrantzia azkenien nire hitz ezta, apurtxo bete orain 28 urte egiten etzien analiziak egiten ditugu orain. Bai, eta ontsa puntuan komentu duguna, lehenengo hausnarketa baldin bazan ez dela nahikoa administrazio euskalduntzeakin herri euskaldundu behar dela, oin helduga bigarren, ez? Iazko txosten baten bitartez, bigarren refleksio batera. Dote izango litzake, ez da bagarren nahikoa ingurua euskalduntzea edo, euskeran aldeko lan horitia, baizik eta euskera gaur egun bizidan edo euskera puri-purian dagoen inguru horrek modu jasangarri baten garatzea ezinbestekoa da. Herri horrek galtzen baldin badiaz, arnasgunea galtzen baldin badiaz, despopulazio ondorioz, ez? Herri horrek bertan bera gelditzen baldin badia, ikusten duguna da, euskaldunak aldeiten da bezala beste eremu batzutara, eta hor, lehen esan dugun ahalduntze hori, euskerak importantzia eukitze hori, ez dakit, pixka lausotu egiten da. Orduan, uste dugu ezinbestekoa dela, kasu praktikoen bitartez, bai arnasguneak eta bai herri euskaldunak garatzen jutia eta jendeak oinarrizko zerbitzu guztiak bertan eukitzea eta herri horrek herri bezala funtzionatzea. Horrek ekarriko dalako euskerak bertan bizirautea. Elkarlan horiek aipatzen dira, basatozte lehendakari berriek elkartietakoek, eta danok esaten duzu, 2019 urtie da, testu inguruak be honelako euskarari dagokionez, esate baterako euskaraliarekin be astindu gara, herrizetan eta identifikatu gara, belarri prestak eta aho biziak nortzuk diren eta bar, hor elkarlan bat hasi beharko da, saredanan artien, ez bakarrik udalerri ezberdinen artien UEMari dagokionez, baina zaup esan duzu, 4 urterako hartzen zu konpromisuen momentuz iraitz, eta esan duzu, bestelako jauziak emoteko eta gauza konkretuek lortzeko sasoie badala be bai, ezta? Eta elkarlana nik uste dut, danon agotan sarri bilidan elementua da, baina azkenengo urtetan euskeran inguruan elkarlanerako aurrera urrats desentien diela esango nuke, eta gaina giro hori somatzen da, instituzio ezberdinen artean, alderdi ezberdinen artean, baina baita euskaltzale elkarte eta herritarren artean bai, ez? Azkenean giro hori somatzen da, eta giro hori aprobetxo egin behar dugula uste dut aurrerako urrats horrek emon alizateko. Bueno, esaten egon garana, UEMak 20 urte betez zituenien apurtxuet hezkuntza proiektu edatorra hor, erabileraren inguruko kezkei apurbet erantzun emoteko. Bai, izan be, lehen komento dugu bezala, kezka hundietako bat hori izan, ez? Naizta mantendu itxezien edo kaso batzutan igo bebai zerak, euskararen ezagutze zaban jendiak edo, euskaldun kopuru esango ginuke, erabilera geisten juntzan ere mazotan orduan, hori mozteko izandako proiektu izan zen, eta, esango nuke, UEMan barruan, zera, inflexio puntua markau zebana bai, salto iteko edo, administrazioko lanetik salto iteko herriko lanera edo euskararen, Pasabiltzat elkartez berdinekin ganera hau dana ikertzen. Bai. Ikerketa politak egin direlako, gaindegiarekin esate baterako, etxe bizitzei buruz, arkitektuek bezartuta, gauza asko kontuan hartu behar dira, herrien morfologiari dagokionez eta hizkuntzari dagokionez. Bai, azkenean, ez dakit, ni mendixan asko ibiltzen naiz, da, ez dakit, erreketan ibiltzen ga, barrankoa jizten kobazulutan, da oso ekosistema esango nuke zea diela, aulak edo sensibiliak edo zein aldaketak, beste toki baten baino gehiago eragiten dela, eta herri euskaldunak eta herri txiki euskalduna bereziki izango nuke antzeko zerbait dela. Orduan, neurri bereziak behar ditue besteko, ez? Naturak egiten dugun moduan, euskarakin be hori beharrezkoa lehen izan dakoa, ez? 2018ko gaindegia, UEUkin da, kontseiluak indako txosten hori hortara soian, ez? Ez bakarrik defentsara edo euskeran defentsara, baizik eta garatzera junbir ginela, hori ez, defentsiban egotetik, bizkat, euskalgintzan ofentsiba hortara jutera. Eta beste aipatu duzuna, hizkuntze inpaktuan kontu horrekin eta eragin linguistikoan
plan guzti horrekin eta ontxe bagabiz udaletxetan formazioak emoten, aipatu zuen bezala ez bakarrik hirigintzak, antolatzen den edo kultur eskaintzak, edo parke bat, ez dakit, herrian puntu baten jarri, edo beste puntu baten jarri, hizkuntza komunitatean badaukala eragin bat, orduan hori aurrez aztertu egin behar da ze eragin daukan, eta saiatu eragin horrek txikitzenak izan deixela, edo albaldin bada eragin positiboak bilatzen saiatu. Ekologiaren kontzeptu hori, gainera, zientzian, zabalduta dagoeneko zientzia ezberdinetan eta antropologian bertan, esate baterako, ezta? Arnaskunei dagokienez erabiltzen dalako bai, kontzeptua eta hizkuntza ere sartu daiteke, ezta? Bai, nik uste gaina paralelismo hori oso politia dela, eta gaina ulertzeko erraixa, harri igual kontzeptua berak kosta egiten baldin bajako arnasgune zer dan edo, alako adibide praktiko batekin, naturakin lotura inezkero, erraixago ikusten da, ez? Dia, babes berezia behar daben, oso toki berezia. Hori da, bai. Arnasguneen garrantzia? Bai, azkenean, ez bakarrik... Arnasagara, kanpaina? Hori da, bai, euskeran oxigenoan ikustot alako inguruetan dagoela. Ez bakarrik bertakoentzako, eta hori da azkenean helburu handietako bat, ez? Arnasgunetako jendia konsiente izatea eta ahalduntzea, bere euskerakiko konpromiso hori eredu dela, ez? Beste toki batzutan. Ze kanpotik, eta kanpotik ez dinot Euskal kanpoko beste dozein, baizik eta euskaldun bat, baldin bat horbe arnasgune batera, bertan euskeraz natural bizi dela, ez? Edo ohiko hizkuntza euskerala ikustea, nik uste horrek asko balio dozkula. Eta horrek dakarren, eta askotan hitz egin dugu, horrek dakarren efektua beste herriekiko eta ereduak sortzi ere bai. Hori da, bai, azkenean, beste proiektu batekin bai diala udalekuak, ez? UEMak udalekuak antolatzen. Herriz herri ikustia, batek natural bizi da bena bestea bai, baina igual nire herrian ez da normala, baina segatik ez da normala. Bihurtu neike, beste herri baten normala da hori nik neiko nukena nire inguruan, ez? Eragin neike, ni izan neike referentzia nire kuadreian adibidez, eta euskalduntzen saiatu, nik uste horrek biharrezkoa da, ez? Jente referentzial hori topatzea eta inguruan eragingo da benak. Helburu ezberdinak jartzen joan garelako geure buruari esango nuke bakoitza bere esparruan gainean, euskal gaintzari dagokionez. Lehelau da gauza bat, gero beste bat, gero sortzen zu, iruditzen zait, bide hartuta esan duguna 28 urteko bideen, hasieran administrazio euskalduntzea esan helburu, gero ikusi dugu udalerrietan dagoen utxun hori, euskaren erabilera, non eta gaztietan jarri beharko dugu foku ebe bai, konsientzazio lan horretan, ez da? Ikusi arnasgune baten bizitxe bestelako gauza batzuk jaso ditzaketela be bai, zabalkundean bakarrik ez, hori be bai izango da, helburuetako bat, hainbat eta herri gehiago egon UEMan eta hainbat eta gehiago zabaldu hau guztia hobeto, baina bestie be arnasgunik kontuan izan da. Azkenien... Horrek bi horrek horrekat eta joan behar dira, bai. Berdina euskerakin be bai, ez? Euskeraren ezagutza maila haunditzen juti importante da, baina importante da bezala erabilera haunditzen juti, ez? Nik izango nuke bi gai horrek era paraleloan jorratu beharrako diela. Hau irakurritxe esan bitzute, UEMaren ildorik berrienetako bat, EAeko udal legeak lege bihurtu zuen eragin lingustikoaren ebaluazioa egiteko beharra. Irakurtzen hasi nahi eta esan dut, hau honena iraitzek laburtuko dit. Bai, 2016an, hori ez, udal lege berri hori argitaratu zen, eta horrek ez bakarrik aukera, baizik eta derrigortasuna motezotzen EAeko udaletxeei, itxezeben edozin kontutan eragin linguistiko hori neurtzera. Eta ikustera hartutako erabaki horrek eragin linguistikoa daukan edo ez daukan. Eta baldin badauka, hori zuzentzeko neurriak hartu eta hortara ez. Lehen aipatu dugun, azkenean, ekosistema, ez du esango ahul, baina hain txiki baten edozein aldaketak badauka eragina. Orduan horrek neurtu behar dira eta saiatu behar da inpaktu hori alik eta negatibo ez deixilea izan, eta posible baldin bada, hori ez, positibo izan deixela. Lan handia egiten ari zarete, bebai eta ederra da bebai berrien arteko elkarlan hori, ez da? Alderdi politikoen gainetik egiten den elkarlan hori sustatzie bebai. Indartsu dagoen erakundea da UEMa, esan duzu? Bai, egiten da, elgeta UEMan sartu zenetik, herrik gehixau sartu dira UEMan, poliki hasten eta egonkortzen goia zen mankomunidad dela esango nuke, eta hori ez, alderdikeria edo alderdi politikoen arteko eztabaidaz harago bihurtu den zeo zer dela, eta nik uste hori oso positiboa dela. Adibide praktikotara ekarren nahi gara guztia bebai, beka bat sortu duzu, Bai, eta atzo bertan esan genuen gaina sarituan nortzuk izango zian, Iñaki Arregi barkatu beka hori sortu ginen, hortako ez, garapenerako, herri euskaldunen garapenerako oinarri batzuk zelan jarri edo ikertzeko. Eta hor bi ikerketa ezberdin aurre erango dira, bata
izango da erdeldunen ingurukoa, ez? Udalerri euskaldunetan erdeldunek edo euskara ez daukenek ze percepzio dauken, hori jasoko dago elkarrizketa bitartez eta beste saritutakoa bai izango da zehatzagoa garapen ekonomikoaren ingurukoa. Altxor hori, azkenien herri euskaldunek duten berezko izar hori mantentzeko lanien, gero hemen bakoitzak herritar moduen parte hartzen duelako edo ez, baina sare hori behintzat izatie, eta, bueno, euskaldun bizi nahi duenak bere herrian eskubide hori izateko. Azkenien, eta gure gustatzen zait, danok hasi gara ja apurtxuet geure buruari esaten, bueno, oinarrizko eskubidei buruz ari garela, hizkuntza eskubidei buruz ari gara nien. Hori da, eta aipatu zunetik gaina urrats bat gehiago esango nuke, ez? Ez bakarrik mantenduz, hizkuntza mantentzeak badauka, ez dakit, ez, konotazio bat igual ezen positiboa, baizik eta hori garatzen joan behar dugula, eta poliki aurrera egin behar dugula, eta hizkuntza eskubideen defentsa hortan marra batzuk ezarri. Iraitz Lazkano ze ondo, ez da izango lehenagoko, Zupakizu hau agozagoko atiek zabaltzen dienien, zabalik geratzen diela. Etorreko, lesne dezuenean. Uemako lehendakari, urrengo 4 urteetarako, lan egiteko gogoz, eta esan duguna, jauzi kualitatiboek eta gauza praktikoek eta bar, borren alde lan egiteko gogoz. Bai, urrengo 4 urteako konpromisoa agertu da dakauz, eta esan dakoa lanerako indartzu eta gogoz. Ederra Iraitz, zu ezagutzie, eskerrik asko, Eskerrik asko, zuei, gonbidatu arren. etortzi arren.